Egunon, eta ongi etorri guztioi. Bai erakundeetako ordezkariei, Kutxa Fundazioko ordezkariari, Euskaltzainburuari eta Euskaltzainei eta nola ez, ona urritu zareten guztioi. Pozgarria da Donostiako udalarentzat ingurune digitalak hizkuntzen estandarizazioan eta beraz euskararen estandarizazioaren ereduen eragina aztertuko duen jardunaldi hauek gure hirian hartzea. Jakini gainera, hauek direla mendeurreneko jardunaldi akademikoei amaiera emango dietenak. Ingurune digitalak badira gaur egun edozein hizkuntzaren eta batez ere hizkuntza gutxituen ardura. Indar handiz sartu dira gure eguneroko bizitzan, komunikazio teknologian berriak. Ohitua gaude Google informazioa bilatzen, WhatsAppak hartu eta bialtzen, eskuko telefonoaren bidez, 11 kontsulta egiten. Ez da beraz, harritzekoa pentsatzea, sare sozialek eta ingurune digitalek garrantzi handia dutela hizkuntza gutxituei ikusgarritasuna emateko. Hor dago, esaterako, Euskal Wikipedia ia 3.040 artikulu osatzen duena. Eskolan ikasitako hizkuntza hori ingurune goazargarriagoan erabiltzeko, dela txatetan, dela ingurune digitalerako edukia sortuaz, eta bar. Ohitua gaude, halaber, hiztegiak, gramatikak, hizkuntza korpusak, eta beste zenbait baliabide sarean izaten. Nekez hartuko dugu gaur eskuetan hiztegi bat. Lehenik internetera joko dugu, hor zer aurkitzen dugun. Eskabidea beti izango da paperean argitaratu den hori sarean ere kontsultagai jartzeko. Hizkuntzaren estandarizazioarako hartzen diren erabakiak, ematen dira arauak eta gomendioak zabaltzeko tresna, ia nahiestakoa da ingurune digitala gaurko gizartean. Baina hori baino zerbait gehiago ere eskaintzen du ingurune digitalak. Nabigatzeko aukera alegian. Hiztegi bateko sarreratik esteka bidez korpusera pasatzea adibidez. Euskaltzaindiak material ugari eta aberatsa du sarean. Horrek ematen dituen aukerak aztertzeko, beste hizkuntza eta akademia batzuetako esperientzien berri izateko jardunaldi egoki baino egokiagoa antolatu duzue. Ziur nago, baliagarria izango zaizuela eta izango zaigula guztioi gaur biharretako lana. Eskerrik asko, aldez aurretik.